Arratsalde on kanpoan hotz da, baina barruan epela. Gure azpian jarri digute ontza edo pasarela. Ta ikusita gure aurrean jendetza elkartu dela. Ia ematen du bertsoak ere merkealditan gaudela. Gabonik ere hainbeste jende aurrikusten ez genduan, merkealditan prezio honean oraingoan ta lenguan. Trago bat eta errima batzuk daude gaueko menuan, guretzat saio original bat maite degun terrenuan. Ustekabean bihurtu zaigu terreno maitea jada. Gure parean ze ikus mira unkitzen ari naiz ara. Bertxo zalerik, kultur zalerik ta euskal zalerik bada. Uste nun denak joan zirela Durangoko azokara. Letratatik handeskansuaren ola behar dun garunak, janedan era Durangotik hanbildu dira euskaldunak. Begiak zabalta handia handi beira dauzkagu jatunak, ta beinatani mostradorea